izatea alda tresna aski potentea mezuak zabaltzeko. Alde batetik abestiak berak mesua bain badu, biztan da tresna ezin hobe bat zabaltzeko mesua. Zenta horrela ongitzen dira jende berriak ere. Esan edutia normalean talde politikak edo talde militanteak edo egiten dituzte gauzak, beti jende konbentzitu bati hitz egiteko edo, eta egia da musikak ematen duela aukera hori beste jende batzu ongitzeko iruditzen zait. Eta gero uste dut musika dela hitzei apartez, tresna bat ere aldarikatzeko bizirik garela ez. Eta uste dut hori barnan den jendearentzat, preso den jendearentzat ere ondo da ikustea Euskal Herria aurrera doala eta Euskal Herria dela herri bat bizirik eta hala ez, eta gertatzen direla gauzak barnean, eta uste dut kontzertuak eta zuzenezko gauzak direla horako herriaren indar bat ikusten dutela niregatik.